Arratsalde on guztioi eta ongi etorriak San Telmo Museora, gaurko ekitaldi honetara. Ongi etorriak gelan eguraldi honekin zaudeten guztioi eta eskerrik asko etortzeagaitik, eta ongi etorriak ere museoko, San Telmo Museoko kanalean jarraitzen duten, ekitaldia jarraitzen duten guztiei. Lehenik eta behin eskerrak eman nahiko nituzke. Olako ekimenak jente askoren lanaren emaitza danez, eskerrak eman nahiko nizkioke, proiektu honetan parte hartu duten jende guztiari, eta bereziki gaur daukagun gonbidatuari, Nikolas Bugioneri, eta hemen ez dagoen, eta tesi erakusketa honen egilea den Nekane Aranbururi ere. Eskerrak guztioi, eskerrak baita ere erakusketa honetan parte hartu duten artista, kolektibo ezberdinei, erakundeei eta beste hainbati, lehenik eta behin hori, eskerrak ematea. Gaurko saioan ikuste dut eta erakusketan bertan ere, behin eta berriro hitz egiten da, taldea, elkar harremanak, kolektiboak eta horrelako gauzak, eta hori artean beharrezkoa da, baina kulturan ere bai, elkarrekin gauzak egitea ezinbestekoa da. Como decía, muchísimas gracias por... Ari nintzen bezala eskerrik asko, ekitaldi honetara etortzeagatik, solasaldi honetara etortzeagatik, privilegio handia da guretzat Nikolas Bugio izatea. Erakusketaren kontestuan 80 berriak. Dakizuen bezala, erakusketa tesi bada, tesi kuratorial bada, mugimendu artistiko eta kultural inguruan, 80 markadan gertatu zirenak, baina banako artisten lanatik harago, ari gara testu inguru batez hitz egiten, non kolektiboak funtsezkoak ziren. Hainbat aldaketa garrantzitsu gainera gertatu ziren hamarkada horretan, eta harremana izan zutenak egiten ziren guztiarekin, eta artea ulertzeko moduarekin. Ez dakit goiz den edo berandu den, 80ean gertatu zenaren azterketa bat egiteko, baina uste dut apustu badela, eta utziko didazue balorazio pertsonala hau egiten. Apustu ausarta da, ze sortzaileetako asko hemen daude. Eta beraz uste dut Nekane Aranburuk lan bikaina egin duela, txalotzeko modukoa. Gogoratuko duzuenez, hamarkada horretan, hainbat aldaketa faktore izan ziren. Testuinguru soziopolitiko berria sortu zen, giro teknologiko berria, eta baita ere aldaketak tradizio artistikoaren inguruan, hizkeren inguruan. Nikolas Bugio aditua da, mota horretako artean, gainera protagonista da. Ze gailendu egiten dugu berak estudioso gisa zuen irudia, baita ere parte hartzeko zuen moduagatik, eta baita ere kudeatzaile gisa egindako lanagatik. Analista ere bada, eta uzten baldin badazue, garai horretako protagonista. Eta hitzaldi honen estruktura bi zati txikitan izango da, esan bezala Nekanek ezin izango dugu hemen egon, orduan berak bideo txiki bat bidali digu, eta bertan testu ingurua emango digu. Azalduko digu, zer dan erakusketa honen funtsa, eta berak ere nolabait aurkeztu egingo du gaurko gonbidatua. Nekaneri buruzko lau datu esatea ez da erreza. Olako aurkezpenak egin behar direnean, ez da guretzako lan erreza, ze oso ezaguna da bere lana, eta hemen zaudeten gehienok ezagutzen duzue. Bera artearen historian doktorea da, baina ikerlaria, baina ez bakarrik ikerlaria, aktibatu ere egiten ditu prozesu ezberdinak, eta lan egiten ditu, kontutan hartzen ditu, esparru transmedialak, ekosistema kulturalak, tokiak, espazio berriak, eta guzti horrek adierazten digu baita ere mugimendu politiko reivindikatibo sozialak ere bere lanean oso aintzat hartzen ditu, bere lan esparru ezberdinetan, bai lan kuratorialean, baita ere gestore moduan egin duen lan guztietan ere. Horregaitik bere proposamena oso aberatsa da, erakusketa honek bere tesi doktoralaren lagin txiki bat baino ez du aurkezten, eta horrez gain, nola ez,
jende askoren lana aurkezten du, 150 artista kolektibo ezberdin, eta nik uste dut, apur bat, olako tesi erakusketa dela esaten du, bere proposamena ez dela kuratoriala, da tesi kuratorial bat, eta nik uste dut berak hitz egin beharko lukena hori buruz nik baino hobeto. Eta besterik gabe, gestore moduan ere, instituzio ezberdinetan egon da, Museo Ferrosa Florence Espacio Ciudad edo Museos Baluar de Barcelona, de Palma, parkatu, izango lirakete igual ezagunenak. Nuke askorik gehiago lusatu nahi, eta uste dut orain berari ematea izango litzakela egokiena. Damos ahora, como decía, la... Zaten ari nintzen bezala, hitzaldia frantsesez izango da, baina itzulpena dago euskeraz eta gaztelaniaz. Eta aurkezpen txiki bat izango du, Nekane Aranbururena, berak bideo bat bidali digu, zeinean lau pintzerka damango dizkigu, erakusketaz eta baita ere Nikolas Bugiori buruz. Eskerrik asko. Muchas gracias. Arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon. Asko ilusionatzen nau Nikolas Bugioren aurkezpena egitea. 90 berriak izeneko erakusketan, Donostiako Santelmo Museoan. Nikolas Bugio, kaixo, bertaratu zareten guztioi, uste dut garrantzitsua dela ondo ulertzea hitzaldi honen norakoa. Beti ere, aurkezten den entsegu kuratorialaren barruan, oinarrian ibilbideak testuinguru baten barruan sartzen du, 90 hamarkadaren amaieran sortutakoa, eta gainera kolektibo sorta bat kontutan hartzen duena, baita ere hainbat ekintza, talde ekintza, baita ere tailerretan, eta espazio alternatiboetan egiten dena, modu guztiz organikoan aurrera egiten dena, modu premeditatu batean, eta pankaren moduari imitatzen diona, egingo du nire modura, baina pretentsiorik izan gabe kasu horietan. Hau da Euskal Herriko taldeen artean, eta baita ere estatuko eta nazio arteko adibideekin performantzaren inguruan. Non proiektuak sortuz joaten ziren inolako pretentsiorik gabe, baizik eta tailerretik atera eta asmoa zen hainbat ingurunetan partekatzea. Baina gainera nolabaiteko birtartekaritza bat egiteko txertatuta zeuden ingurunetan, oinarrian auzoetan, aldirietan, San Franciscoko auzoetan, edo beste leku batzuetan, non zirkuitu ohikoetatik kanpo zeuden, arte arloan. Garrantzitsua da kontutan izatea, une horretan, nazioarteko mailan ere, garatzen ari zirela hainbat ekintza artistiko, non prozesuala eta parte hartzea garrantzia hartzen hasi zen. Eta oinarrian Nikolas Bogiurek komisariatu zuen erakusketak trafik izenekoa Bordelen, CAPZ-en, praktika artistikoen inguruan. Hau ondoren islatu eginda bere teoria osoan, erlazionalean, non bero jartzuna izan duen, ez bakarrik erakusketetan, baita hainbat argitalpenetan ere bai. Eta gainera kudatzeko moduetan, adibidez Pale de Tokion eta ondoren hainbat argitalpenetan. Garatuz joan direnak bere teoriak postprodukzionen antzera. Erakusketa espazioan oso argi ikusten da, 1987 aurrera, orduan kolektibuko askoetakoak engarrapena izana zuten, lehen belaunaldia jadanik sortu zen, espazio alternatibotan, eta jadanik profesionalizazio bat emana zegoen. Nolabait proposamenak egiteko, erlazionalak, bere kabuz, hainbat kolektiborekin, gainera babes instituzionala zutenak, eta gainera nolabait lotuagoak zeudenak nazioarteko zirkuituekin. Beraz, Nikolasekin hitz egin nuenean duela
denbora asko, proposatu nionean parte hartzezan katalogoan, oso garrantzitsua zen gainera, nolabait kontraste bat egitea. Eta denborak ematen duen perspektibarekin, hau da, non dauden teoria horiek, non dagoen lan horien bilakaera, eta lan egiteko modu hori kolektibotik, espazioetatik, maila sozialetik, orain guztia etiketatzen dugunez gero, bitartekaritza, hau da, modu oso asimilatu gisa erakundeetatik. Nicolas Bourriuk ez du inolako aurkezpenik behar kurrikulumaren aldetik. Mundu guztiak ezagutzen du, berazken liburua gainera gaztelaniara itzuli dira, Argentinako argitaletxe baten eskutik, oso zabalduak daude gainera Latinoamerikan, eta uste dut garrantzitsua dela bera entzutea, eta gainera ikustea nola teoria hauek guztiak, nola alternantzia edo egon den bilakaera edo ez prozesu parte hartzailetan eta prozesu erlazionaletan, nola horrek analisi bat egiten uzten duen gure lan egiteko modutik, eta baita ere Garte garaikidearen sistemetatik. Eskerrik asko. Besterik gabe, nik hitza pasako diot orain. Muchas gracias. Tengo... Kasko. Barkatu ezin dudalako hitzaldia gaztelaniaz egin. Baina pixka bat gehiago landu izan banu, gaztelaniaz egingo nuken. Ederki. Orain, abentura artistikoaren berri bango dut, 80. hamarkadakoa. Kontakizun bat balitz bezala, eta mugimendu globalen berri emango balu bezala Europan eta mundu osoan. Eta horregatik uste dut oso interesgarria dela erakusketan hemen ikustea zein den alderdi regionala eta tokikoa ere bai, ze horrek usten digu harago joaten, bai, agertoki hoiek eta egoera hoiek ikusten, eta horregatik elementu asko daude nik ez nituenak ezagutzen eta ezagutu egin ditudanak erakusketa honi esker. Eta eraberean konturatzen gara ikusten dugu nola egiten duen gauza batzuen oihartzuna, eta gaina estimatzen dugu ere mundu osoan zegoen energia. Eta harritu nau ikusteak nola erakusketan mintzatzen garenean Guggenheimen inaugurazioan, momentu horretan esaten da artearen profesionalizazioa eta euskal arte eszenikoaren profesionalizazioa gertatu egiten dela. Denborak desberdinak dira, baina ikusten dugu, gauza bera gertatu zen Frantzian eta Alemanian, eta baita ere beste hainbat Europako herrialdetan une horretan bertan. Horregatik uste dut oso interesgarria izango litzatekeela, kasu bakoitza aztertzea, agertoki bakoitza modu espezifikoan, eta horrela irudio oso bat izateko 80. hamarkadari buruz, baina horretarako beharko genituzke 45 ordu. Eta ez ditugunez 45 ordu, legintuko naiz, kontakizun bat egiten, edo saiatuko naiz nolabait 80 urteen gainetik egaldatzen. Eta gainera hitz egingo dut, nire ustez, pertsonalki, ze izan den 80 urteetako pentsamendua eta mugimendua. Eta atari gisa, gainera, zehaztu nahi nuke zein den nire posizioa gaiari dagokionez. Behar bada ni bai protagonista naiz, hainbat garapen artistikoetan, 80. hamarkadan behar bada horrela izan da, ze ni ez naiz filosofoa, eta ez naiz ere artearen historiagilea, ni kuratorea naiz, erakusketetako komisarioa, eta bere esperientzia teorizatzen alegintzen dena, baina nire ideia guztiak tailerretatik datoz. Nire ideia guztiak
erakusketetatik datoz. Nik egiten dudan goza bakarra da, modu teorikoan itzuli egiten dut, edo itzuli egiten ditut, hasierako ideia edo proposamen berri horiek artisten obretatik datozenak, eta ez dago gauza ederra gorik. Esate baterako, 80 hamarkadaren hasieran, lehen erdialdean oso apasionantea izan zen, ideia berriak zeudela ikustea. Eta zorionez, han egon nintzen lehen hilaran, eta parte hartu nuen mugimendu horretan, garrantzi handia izan zuena 80 urteetan. Baina artez hitzekin aurretik hitzekin dezagun nondik datozen formak. Hau da, ez dira zerutik erortzen, inondik inora ere. Bilakaera artistiko bat beti dago bilakaera sozial baten mende, gizartearen mende, bilakaera politiko baten mende. Eta modifikatu egiten duena errezepzioa edo obren produkzioa. Badira bi mugarri handi, edo bi gertakari handi, seinalatu egingo dutenak 80 hamarkadaren hasiera. Hain zuzen ere, 89ko udazkenean Berlingo murrua harresia erori zen. Eta gertakari oso garrantzitsua izan zenez, bizi genuen guztiok, edo behar adina genuenok gogoratu egingo dugu, eta hori mundua aldatu zuen. Beraz, han izan ginen mundua aldatu zuen gertakari baten lekuko, eta ondorioak gero etorri dira. Garai batean non lehen grina politikoa hauxe zen. Hau da, harresiak deseraikitzea. Beraz, zertzen harresiak haustea zen ekin politikorik handiena, espazioak irekitzea. Eta zoritxarrez gaur egun espazio politiko horretatik ateratzen ari gara, harresiak eraikitzeko. Bai, harresi simbolikoak edo egiazkoak. Denok dakigu nola eraikitzen diren egiazko harresiak. Eta horrek ekarri du gaur egun dagoen giro intelektuala edo zen modutan joan diren artistak enfokatzen bere lana modu desberdinetan. Lehen ondorioa, Berlingo harresia erori zen, eta lehen ondorioa izan zen hainbat herritara irekitzea. Lehen bisitatu ezin genituzkeenak, eta harreman kultura gutxi genituenak, parentesia itxi berria zen. Bueno, zaila izan zen, baina orain ematen du itzuli egin garela 89 aurreko garaia horretara. Ze gaur egun Errusiara eta Txinara bidaiatzea zail bihurtu da eta ez da desagertu. Arazoa beraz, globalizazioaren mugimendua edo mundializazioa, garai hartan ere mundializazio kultural bat izan zen, eta etzen soilik izan fabriken deslokalizazioa. Ez gara horretaz bakarrikari, eta baita ere kapitalen deslokalizazioa, baizik eta baita ere ideien globalizazioa gertatu zen. Eta ez dugu ahaztu behar, hori edo horrek egin zuen ekarpen handia, iruditeria artistikoa eraikitzeko 80ko hamarkadan. Bat batean, jakimin berri bat sortu zen, kultura tradizio guztiz bestelakoengatik edo anitzengatik. Eta hori dena jadani sentitzen genuen 80ko hamarkadatik 80ko amaieran. Veneziako Bienalean 89an lehen aldiz 5 artista egon ziren extraoccidentalak ez zirenen barruan. Gaur egun eromena izango litzateke, baina 5 bakarrik ziren. Bikaina izan zen, gogoratzen nahi zondo. Oliket, Aperto, Veneziako Bienalekoa, Saskia Bosch, Fiumiu Dancho, Japoniarra, Dan Cameron, eta astu zaizkit beste biak. Baina, bereiek izan ziren lehen gonbidatuak Veneziako Bienalean, esposizio erakusketa nagusioan parte hartzeko. Lehen aldiz mendebaldekoak ez ziren artistak gonbidatu ziren. Ze ordura arte, Europarra gonbidatzen ziren, Estatu Batuarra, Japoniatik adibideren bat, baina hori zen guztia.
Beraz, ikusten bat dugu zen izan zen 70ko eta 80ko hamarkadetako artisten zerrenda, aurkituko dugu nik aipatu berri dudan konposizio hori. Eta hori asko bilakatu da 80ko hamarkadan. Eta gainera bihurtu zen, berez, eztabaidagai. Hau da, beste tradizio batzuetara irekitzea. Baina, irekitze hori, interes hori, bapateko interes hori, extra-europarra zen guztiaren ganako, filosofikoki prestatu zen. Esate baterako, naiz eta adibide asko izan, esate baterako, interesa handia gontzen 80ko urtean Michel Foucaulten inguruan. Michel Foucaultek deseraki egin zituen arauak mendebaldeko gizarteetan. Michel Foucault, filosofoa, kuestionatu egingo dituena egiaren jolasak. Gizartean dauden horiek. Eta bera izan zen, deseraikiko zuen filosofoa, ze egiak zeuden ordurarte, ze botere jolas zeuden ordurarte mendebaldean. Eta Michel Foucaulten eraien intelektuala funtseskoa izan zen 80ko hamarkadan, eta gero gainera nazioarteko mailan ere bai. Erakin masiboa ere estatu batuetan, non erreferentzia ugari egiten zitzaion Michel Foucaulten filosofiari eta teoriari. Sexualitatearen historiari buruzko liburua ere oso garrantzitsua izan zen. Hau da, obra horrek berrartu egiten zituen indarra zuten teoriak. Eta ordura arte indarra zuten teoriak nolabait irauli egiten zituen. Baina modu orokorrean ere erlatibitate teoria, hau da, guztia da erlatiboa. Eta edozein arau, edozein elementu aztertu egin behar dugu sortu den testu inguru horren argitan. Eta gero eta garrantzitsuagoa zen artista askoren presentzia, mendebalekoak ez zirenak, bai, bapatean, 80ko hamarkadaren hasieran, elementu horrek hainbat ekarpena egin zituen. Zalantza jarri zituen ere modernismoaren arauak. Hau da, modernismoa, ideologia artistikoa berez, sekula kontestaziorik ez zuena izan ordura arte. Eta pixkanaka, 80ko urteetan ikusten dugu diskurtso paralelo bat sortzen dela non kuestionatu egingo den modernismoa. Kuestionatu egingo dira modernismo piktoriko edo eskultorikoaren ideiak. Eta horrela mugimendu estilistiko baten lekuko izan ziren oso garrantzitsuak 80ko urteetan. Eta hori izan zen nik deitu nuena formen birkargatzea. Liburu batean lan dut, postprodukzioa izeneko liburuan, liburu horrek ezarri egiten zuen, artista guztien panorama bat eta formak erabiltzen zituenak, jadanik existitzen zirenak, baina birkargatu egiten zituenak eduki desberdinak. Adibide bat, artista batekin, nirekin emblematikoa dena, eta guztiz funtsezkoa dena 80ko urteetan, Felix González Torres, artista kubatarra. Felix González Torres niretzat estrategia honen adibide argia da. Felix González Torres IESak jota hiltzen New Yorken, eta karrera labur xamar baten ondoren, baina benetan indartsu baten ondorez. Felix González Torresek erabili zuen artearen minimalistaren eta kontzeptualaren hiztegia, hau da, modernismo berantiarra, eta hitz horiek erabili zituen eta birkargatu egin zituen edukiak erantziz. Eta erakutsiz, bazegoela militantismo modu berri bat sortzen ari zena. Hau da, modu bat askoz ere sotilagoa, etzena erreibindikazioa edo demostrazioa. Baina, González Torresen obrak, esate baterako, badaude obra asko, bere boyfriend ari buruzkoak, Ross, bai, bere mutilak ere iesaren biktima hiltzen, eta marrazki minimalistak zeuden,
oso sutilak eta oso delikatuak zirenak. Eta besterik gabe, temperatura kurbak besterik ez zirenak. Beraz, alderdi medikoa ere sartzen da modernismoaren hiztegi horretan. Hau da, intimitatea sartzen da hiztegian. Hau da, borroka homosexuala sartzen da modernismoaren hiztegian. Eta gainera eskultura minimalistak erabiltzen zituen González Torresek, karratu txuriak, eta 60ko hamarkadatik ezagutzen ziren forma horiek erabiltzen zituen nolabait komatxo artean habitatzeko. Nola alusioak eginez borroka homosexualari. Eta baita ere beste borroka politiko batzuk kontutan hartuz. Feliz González Torresengan beti konfrontazio bat zegoen ekitaldi historikoen artean eta ekitaldi edo gertakari pertsonalen artean. Eta horrela berritu zuen militantismoaren ikonografia. Gainera, autoerretratuak ere egin zituen. Autoerretratu batzuk wall drawingak zirenak, horma irudiak. Eta autoerretratu horiek lehendabizi enuntziatu bat izaten zuten. Gertakari zerrenda bat, eta gertakari zerrenda horrek nahasten zituen. Gertakari intimoak, egingo zuen pertsonaren edo erretratuaren gertakariak, eta ekitaldi politiko guztiz garrantzitsuak. Hau da, informazio paisaje bat eskaintzen zuen. Eta gainera bere obran ikus genezaken fresko minimalista bat Lorenz Wienerren gandik gehieki urruntzen ez zena, 60ko hamarkadakoa. González Torresek beti indexazio bisual bat egiten zuen arte minimalista eta kontzeptualaren gainean. Hau da, artista horrek gainerako guztien formak bizi zituen. Eta ez karikatura gisa, baizik eta modu sutilean. Hau da, oso modu sutilean. Eta erabiltzen zituen arte minimalistaren forma historizatuak, berriz ere eduki pertsonalekin birkargatzeko, politiko eta militanteekin ere bai. Eta horrek guztiak iraultza bat ekarri zuen, iraun egin zuena 80ko hamarkada bitartean. Ederki, globalizazioa, mundializazioa, ari gara 1989az, itzuri egin behar dugu gauzen iturrira. 89 garen urtean, Le Magicien de la Terre egintzen Parisen. Arte garaikideren lehen erakusketa. Parisen. Eta erakusketa honetan, artista tradizionalak zeuden, indiarrak, afrikarrak, munduko bazter guztietakoak, gehi artista kontzeptualak, minimalistak, Daniel Buren, esate baterako, Lawrence Diner, hain zuzen ere, eta denak espazio berean zeuden. Eta egontzen xoka eta benetako harridura ikaragarria izan zen. Hori guztiak eztabaida zorrotza sortu zuen erakusketa honen inguruan, kolonialismotzat jo zuten. Ze elkartu egiten zituen tradizio bisualak, formalak, normalki ikusten ez ziren bezala ordura arte. Beraz, berritasun errotiko bat izan zen eta gainera egundoko talka bisuala. Eta erakusketa horretan haiek planteatzen zuten arazoa zen, ez zegoela elementu komun bat, irizpide komun bat, artista bat epaitzeko orduan Xerizaban, esate baterako, adibidez, Kinshasan lan egiten zuena, baina gainera, margolari jarduera egiten zuena, kuadro figuratibo bitartez, naifen bitartez, gainera komentatu egiten zuen, egungo egoera politikoa eta ekonomikoa Kinshasan. Eta gainera, Daniel Bure, soziologo bisuala, ala deskribatu badaiteke, denak elkarrekin. Beraz, zein zen irizpide komuna, zein zen espazio komuna non
artista hauek egon zitezkeen, eta hori izan zen kuestio nagusia. Horre guztiak planteatu zuen Le Magicien de la Terre, hau da, ari bagara artista profesional kontzeptual bat erakusten, eta mundu osoko museoan ikusi dezakeguna, eta liberean beste artista bat, esate baterako, Tibeteko talde bat ere bat zegoen, tankak egiten zituenak, mandalantzeko hiek, Tibetarren mandalak, erabilgarriak direnak, beraz hor tradizio erlijioso batean ere sartzen gara. Eta beraz modernismotik atera egiten ginen erabat. Beraz, irteera hori hain basatia, modernismotik hain basatik ateratzea, ordurarte sekula egin netzen bezala, eta ondo funtzionatu zuena 80ko hamarkadan, eta horixe zen 80 urtetako giro intelektuala ezagutzen zuena. 1989an Habanako 3. Bienala ere zentzu berean joan zen. Borondate eta desira batekin artistak aurrez aurre jartzeko, tradizio desberdinetatik zetozen artistak. Hau da, diskurtso modernistatik ateratzen zirenak. 80ko hamarkadan, egia esan, horizontaltasun hamarkada izan zen. Eta hor, espazio politikoaz hitz egin dut, geografikoaz, komentatu dut nola espazio hori guztiak ireki egin ziren, harrigarrikiro, eta aldi berean, hori jadanik ere esan dut, aldi berean, artearen bertsio desberdinak, bata besteren aurrean jarri ziren lehen aldiz. Kontakizun bakarra, 20. mendeko artearen inguruan, zentzuren batean, artearen kontakizun bakarra hori desegin egin zen, eta beste apreziazio batzutara ireki zen. Eta nik uste dut, tensio hori dela definituko duena 80ko urtetako tensioa. Eta behar bada, gogoeta honi ekin behar nion, honi buruz hitz egiten, hau da ixteaz. Ze non bukatzen dira 80ko urteak? Niretzat 2001ko irailaren 11an bukatzen dira. Non? Egun horretan, dorre bikien erasoarekin sartu ginen garaibatean, non bapatean ez duen inolako zerikusirik izango, hainbat arrazoirengatik. Eta ados egongo zareten irekin, inork ez dituela 2000 urteak definitzen espezifizitate jakin bat duten urteak bezala. Ezaketzu eize irutuko zaizuen, baina sekula ez da 2000 urteko urtei buruzko erakusketa. Bat, ez ditugu 2000 urteak hamarkada gisa hartzen. Ez da horrela hartzen. Eta niretzat horrek honi erantzuten dio. Trauma batekin hasi zelako, trauma erabatekoa. Hau da, dorre bikien erasoa. Egia baino gehiago zen zerbait, gure ulertzetik harago zijoana. Indarkeria handiko irudi bat, errotiko indarkeria, trauma bisual bat eragintzuena, eta uste dut 2000 urteetan kosta egin zaigula trauma hori ustea. Niri kosta egiten zait urte horiek hamarkadak gisa ikustea. Galdeketa bat egin genezake eta zuek esango zenidakete, baina termino artistikoetan hitz egiten bali badugu behintzat, niri iruditzen zait jarraitutasun erabateko bat dagoela, hau da, jarraitutasun bat beti ere teknologiak eraginda. Teknologia berriak edo sare sozialak eraginda, Facebook 2005an sortu zen, Instagram 2013an, baina horretaz gain, bada 2000 urtetako zerbait espezifikoa? Eta ondorioz, nolabait? Niretzat, 80ko urteak 82tik 2000 batera arte doaz.
Eta nola bat gainditu egiten ditu 10 urte horiek. Gainera, hamarkada honetan, lehen aipatu dizuet, modernismoaren diskurtso bakarraren amaiera. Kriolizatzen hasi zena beste tradizio batzuekin harremanetan sartzea. Eta Europako ekialdetik etorri, edo Afrikatik, edo Asiatik. Ze, 80ko hamarkada oso une intensoa izan zen, esate baterako Asiako artearentzat. 80ko erakusketa bat Sitges on the Moon, Bordelen egindako erakusketa batean. Non erakutsi egiten zen eszena artistikoaren bizitasuna Tokion edo Txinan. Eta hori ere berritasun handia da. Hau da, jadanik existitzen entzen zerbait. Lehen txinatar artistak, ez dut horri buruz hitz egin, baina Tiananmengo sarraskia zer hitz egin berko genuke 1989. Hau da, etzen txiripaz gertatu, urte hori erabakigarria izan zen, 89. Eta Tiananmenen ondoren, lehen artista txinatar belaunaldia erbesteratuak iritsi egin zen Europara. Chen Zhen, Wang Yongping, hau da, artista oso garrantzitsuak, zeinak pixkanaka garrantzi handiago izango duten eta karrera garrantzitsua egingo duten mendebaldean. Eta Txinatik ateratzen dira Tiananmenen sarraskiaren ondoren, hilketaren ondoren. Lehen erakusketa gertatu ziren 80ko urteetan. Eta gero jadanik Pekingo eta Shangaiko eszenatoki artista garatuz ala aurreratatzera ibilizi arte txinatarra. Eta artista hauek, txinatar eta Asiako artista hauek, nolabait mugatuta izango dira Europan, baina ezagutuko dira 80 gero, joan etorri bat egongo da, ze gero herrialdea Txina ireki egingo da, gaur egungo artera. La critique, en fait, implicite du modernisme, elle aboutit. Modernismoaren kritika implizitoa eraman egingo gaitu gainera artistak erradikaltasuna errebisatzera. Erradikaltasuna oso termino garrantzitsua izan zen 60ko eta 70ko hamarkadetan. Eta bere garrantzia lagazion, eta nire interpretazio pertsonala, bere garrantzia utziko zion printzipio askoz ere horizontalago bati. Hau da, errotikoak esan nahi du erroarekin duela zerikusia sustraiarekin. Zuk erradikala izan nahi baduzu, orduan moztu dezagun zuaitza eta adarrekin bakarrik gelituko gara. Eta itzuliko gara errora, tabula rasa egingo dugu, eta itzuliko gara jatorrietara. Hori da erradikaltasuna, jatorrira itzultzea, errora itzultzea. Eta 80ko hamarkadako artean, erradikala zena, nik izen bat emana izan dio sentiberatasun horri. Hau da, familia lingustiko eta botaniko berberatik datorrena. Radikante, organismo radikante bat, zer da? Aurrera egin ala, esate baterako marrubien antzera, bere erroak ere azten doaz. Hau da, moztu egiten badugu jatorrizko erroa, esate baterako marrubiarena edo hainbat landarena, garatuz joango dira. Ez dago erro bakarra. Erroa garatuz doa. Eta gauza berbera gertatzen da landarediarekin. Beraz, garrantzitsua da ulertzeko nola munduko iruditeria aldatuz joan zen urte horietan. Hain zuzen ere, lehen momentu batean behintzat, artista extra-occidental guztiak, 80ko hamarkadak enduta, horiek guztiak
bazuten joera bat bere kulturaren, jatorrizko kulturaren ikur bihurtzeko, enblema bihurtzeko. Erakusten zituzten obrak batzuetan demonstratiboak ziren edo exotikoak ere hainbat kasutan. Eta pixkanaka hori arintzen joango da, gero eta obra kompleksuagoak egiteko. Hau da, ez dira bakarrik kultura baten adierazpena orduan. Baizik eta baita ere, elkarrizketa bat sortzen dute, hainbat intentsitate kulturalen artean. Eta nolabait dialektika bat ezartzen da. Dialektika bat hainbat alderdiren artean. Beste artista garrantzitsua Pascal Martin Caillou, Kamerungo artista bada, Belgikan erbesteratua, eta zeinak erabili egin zuen Afrikako ikonografia, eta erabili egiten du ikonografia afrikar hori, nolabait bere karikatura okzidentalekin, okzidentaren parez pare jartzeko, haiei aurre egiteko. Erakutsi alizateko, askotan zein zentzugabeak diren hainbat elementu. Hau da, obra bat, ez dena berez, ez folklorikoa, ez exotikoa, baina erabili egiten dituenak hainbat elementu formal, kultura formaletik datozenak. Kamerungo kultura formaletik. Ondorioz, nik obra erradikante bati buruz hitz egiten dudanean, ari naiz mugimenduan ari den obra bati buruz. Hau da, obra dinamikoa. Obra bat ez dena identitarioa. Nik pentsatu ohi dut gure identitatea egia esan gure atzean egon ordez, gure aurrean dagoela. Eta gure identitateak dira azken batean ibilbide bat. Dira egiten dugun bide bat. Baina ez da definitu den zerbait leku batean jaio garelako edo kultura batean jaio garelako, ez da horrela. Eta hori garrantzitsua iruditzen zait. Hau da, elementu garrantzitsua ez da baidaren erdian ere egon dena, 80ko hamarkadan. Zeren, eta nik aipatu dudan globalizazioak nolabait bi elementu ekarri dizkigu iruditeria politikoaren erregistroan. Alde batetik, ekarri digu planetaren uniformizazio bat, eta hori ukaezina da, ezta? Hau da, 80ko hamarkadan, izan genuen dena uniformatizatu zuen hamarkada. Eta nolabait mimetismo ekonomiko eta politiko bat sortu zuen. Eta horrek estandarizazio eta normalizazio bat ekarri zuen. Bai ekonomia arloan, bai politika arloan. Eta hori gainera planeta mailan. Eta kultur terminotan horrek garama baita ere estandarizazio jakin batera, normalizazio kultural batera. Lehen esan dut, 80ko urten hasieran agertu ziren artistak bere asmoak folklorizatu egiten zituzten. Baina, arian, eta ibilbide planetari horretan, gainera ikusi genituen mimetismo eginbideak eta uniformizazioa. Uniformizazioa arrisko da, behi bistakoa da. Bada, idazle bat, Victor Segalen, mirasten dut asko, liburu bat idatzi zuen, exotismoari buruzko entseguak idatzi zuen, eta hain zuzen ere kontrakoa esaten du. Hau da, exotikoari buruzko beste ikuspegi bat dauka. Hau da, exotismoa ez da klitxe turistikoekin lotutakoa, baizik eta beste lakoa. Hau da, diferentzia gorde ahal izateko. Ze diferentziak dira kultur baten motorra. Eta Claude Lévi-Strauss antropologoak aipatu zuen, kulturai buruz hitz egiten zuenean, hitz egiten zuen ze diferentzial egon behar duen
kultura bernakular baten artean eta beste baten artean. Ze berarentzat uniformetasuna zen okerrena eta jakina baita ere kultur diferentzia bat lantzeak ez zuen esan nahi uko egin behar diogunek gure aldamenekoekin hitz egiteari. Horrek ez du esan nahi beste kultura baten aurrez aurre jarri behar ez dugunik, edo aurre egin behar diegunik, edo haiekin hitz egin behar ez dugunik. Baina bi idazlentzat funtsezkoa da nolabait diferentzia hori iraun araztea. Kultur diferentzialtasun hori iraun araztea. Aldi berean zerbait energetikoa dena, zerbait energia duena eta elkarrezketa produktiboago bat sorrarazten duena nolabait. Hau da, uniformizazioa arriskua da. Baina bada beste arrisku bat. Hau da, pentsamendu identitarioarena hori ere arrisku handia da, nire ustez. Hau da, gu identitate definitu batean giltzapetzea betiko. Hau da, bilakaera bat egiten utziko ez diguna, aldatzen utziko ez diguna, eta harremanetan jartzen beste pertsona batzuekin. Badakigu fanatismo erlijiosoa ere oinarritu egiten dela munduaren ikuspegi identitario batean. Eta badakigu zer ekarri duen gainera. Lehen aipatu dut Felix González Torres. Eta esan dut beste batzuen obra habitatzen zuen artista bazela eman dezake zerbait eskuzabala, apala, zentzu batean. Baina gainera nolabait eragin egiten ditu beste hainbat ideia. Hau da, formak erabiltzea, jadanik historizatu diren formak. Eta hori saiatu naiz azaltzen liburu batean, postprodukzio izeneko liburuan, 2000 batean argitaratu nuen liburua. Eta honek ere ematen du zerbait funtsezkoa. Hau da, artea baliatu egin behar dugu. Artea baliatzen dugu tresna bat erabiltzen dugun modura. Eta horrela ikusten zituzten beren praktikak artista hauek horrela enfokatzen zituzten. Eta artea erabiltzen zen tresna gisa. Hau da, ez zioten uko egiten gauzak kontemplatzea etzen egin bertzen gauza bakarra. Ez zioten horrekin ez ziren kontent gelditzen, behaketarekin bakarrik. Niretzat esate baterako edertasuna da niri askoz ere indartsuago iruditzen zaidan mendebaldeko bertsio bat iruditzen zait. Zer provokatzen du? Nik uste dut obra ederrenak edozein tradizioarenak dira hain zuzen guan zerbait sortzen dutenak, eragiten dutenak. Eta horregatik diraguk erabiltzen ditugun tresnak errealitatean aurrera egiteko. Bizigaren mundua ulertzeko erabiltzen ditugunak. Baina produktibitatearen ideia hori, artearen produktibitatearen ideia, iruditzen zait ideia funtsezkoa dela. Hau da, obra batek iraun dezan, nola, zergatik irauten dute obrek? Zergatik gaur egun jarraitzen dugu Grekoren obra bat miresten, edo Bermerren obra bat miresten? Zergatik miresten dugu oraindik ere? Badira hainbat obra potenteagoak iruditzen zaizkigunak, indartsuagoak beste batzuk baino. Eta uste dut berriz ere honek garamatzala pentsatzera obra hauek sortzen duten horretan. Hau da, obra handiek erresistitu egiten dute, analisi bakarretatik ihes egiten dute. Ezin dugu agortu egin dezakegun azalpena. Belaunaldi bakoitzak aurkituko du zerbait desberdina obra horietan. Eta horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du konplexutasun formal bat egongo dela. Konplexutasun mental bat obra horietan. Eta konplexutasun horrek utziko digu obra horiek iraunarazten mendeetan zehar batzuetan eklipse une batzuekin ere bai.
Lehen Greko aipatu dut, egia da, 19. mendearen amaieran aurkitu genuen. Eta bere apreziazioa uneren batean jaitsi egin zen, eta ehunka obra aipa genitzake orain ere. Eta gaur egun artearen historiaren berridazketa batean gaude. Berridazketa irizpide baliozkoak erabilita. Basate baterako feminismoa izan daiteke bait, edo irizpide soziologikoak, eta hori da, edo horrek ekartzen du elkarrizketa iraunaraztea. Artearen historiaren elkarrizketa hori iraunaraztea. Horri esker dirau. Saiatu naiz frogatzen hainbat alderdi hamarkada honetakoak hain zuzen ere, 80ko hamarkadako hainbat alderdi, baina berriz ere kontakizun bada. Hau da, guk kontakizun horrekin aurre egin behar diegu beste hainbat kontakizunei. Ezin dugu intelektualki aldi honi buruz hitz egin, hola besterik gabe, ze aro honek edo hamarkada honek oso gauza konplexuak eman zituen. Eta azken elementu bat, eta oso ondo islatzen dena erakusketa honetan, eta erakusten duenak energia kolektibo ikaragarria duen erakusketa honetan, 80ko urteetan, eta garai horretan egintzen artean, hamarkada hau benetan komunitateak eta taldeak sortu zuen modu kolektiboan parte hartzeari esker, eta pertsona askoren laguntzari esker. Artista belaunaldi bat, alderdi interhumano horrekin egin zutenak, hau da, erabili egin zutenak giza harremanak erabili zituzten motibo gisa eta eduki gisa aldi berean niri iruditzen zait elementu funtsezkoa 80ko urteetan. Ze elementu historiko bat dago, funtsezkoa dena, berriz ere, estetika erlazionala ez da hutsetik sortzen. Hau da, 81 urte zari gara, lehen ordenagailua konektatu ziren, gero internet sarea bilakatzeko 81. Eta funtsezko data da nire iritziz. Eta 80ko urteetan ikusi genuen zerbitzuen industriak zer nolako gorakada izan zuen. Hau da, gizakia, aberastasun iturri gisa, sortu zen une horretan ere bai, eta artistak oso ondo hauteman zuten harreman interpertsonalak gizakien arteko harremanek markatu egin zutela muga. Hori zela azken elementua, oraindik ere, 100% sartu etzena sistema kapitalistan. Gizakiak falta ziren. Horregatik, une horretatik aurrera, hori guztia agerian gelitzen hasten da. Eta hasten gara ikusten nola aurrera bide ekonomikoa, kapitalismoak eragindako hain zuzen, gertatu egingo da komunikazioaren bitartez, zerbitzuen industriaren bitartez, eta baita ere hirugarren sektorearen bitartez. Eta batez ere zerbitzuen industriari esker. Zerbitzuak pertsonei eskainiak. Eta horrek sortuko du, eragingo du industrializazio bat giza harremanetan. Gaur egun ikusten duguna Tinderrekin, Instagramekin, baina bai, hori ere une horretan, hasi zen une industrial horretan. Hau da, giza harremanak sartzen dira industria honetan. Eta hori da hauteman zena artista belaunaldi berri horretan. 80ko hamarkadaren hasieran artista horiek erabaki zuten alderdi interpertsonal hori hartzea motibo eta forma gisa. Batzuetan, modu guztiz materialean, performantzeak eginez, ekintzak eginez, eta beste batzuetan, bideoak sortzen zituzten, objektuak, bestetan. Hau da, ez dago matriz formal bakarra.
haietako bakoitzak erreakzionatu egiten zuen bere aukeren arabera, bere interesen arabera, eta baita ere bere problematikaren arabera, baina komunian zuten kontua edo puntua, belaunaldi honetan, 80 hamarkadako erditik aurrera, denok partekatzen dute arte erlazional bat. Arte bat, odeiertz teoriko praktiko gisa hartzen duena erlazio interhumanoak. Eta hori zerbait berri xamarra zen garai hartan, ze hain zuzen ere iraganean hainbat obra egon ziren norabide horretan zijoa zenak Elio Titxikau, artista brasildarra, Licia Clark, baita ere Brasilgoa, oso lotuta nago Brasilekin, eta beste hainbat artista. Beraz, hau da lehen aldia zeinean belaunaldi horretako artistak kokatu egiten dute alderdi formala, lehen plano batean bere artearen eta obraren lehen planoan, eta hori guztiz berria izan zen. Hau da, problematika nagusi bilakatu zen. Hau da, kontua zen erlazioak harremanak sortzea. Ekintza sozialak, ekitaldi sozialak sortzea. Hau da, nolabai dimensio formalak esploratzea harremanen barruan. Eta, hain zuzen ere, horrek motibo oso garrantzitsua sortu zuen 80 hamarkadan. Ez dakit nola noan denboraz? Ez dakit pasatu egin naizen, ez? Et il y a un artiste qui est dans l'exposition, justement, parce que c'est très drôle, il y a cette... Erakusketako artista bat, Philip Barreno da. Hor ikusten dugu bere bideoa No More Reality. Bideo bat, kaos egoera bat erakusten diguna, kaos bisual bat. Kaos bisual bat, ekitaldi baten inguruan, bere kantolatzen duen manifestaldi bat, aurren manifestaldi bat, 10 bat urteko aurrak agertzen dira, eskola batean, nizan, garai hartan, eta aur hoiek manifestazio bat egiten dute beren pankartekin, eta pankarta hoiekin irakurtzen dugu No More Reality. Hau da, lema honek, zentzugabea dirudi ez, No More Reality, ematen du eslogan zentzugabe bat dela, ezinezkoa baita. Baina Philip Barrenoren adimenean, edo pentsakizunean, helburua hauxe zen, ze lematik hasita, ze azpi idatzitik hasita, egin dezakegu irudiak desfilatzea. Bideo honetan planteatzen den kuestioa hoxe da. Zein den jar dezakegun azpi datzia gaur egungo irudiei? Ze lema politiko edo estetiko jar dezakegu gaur egun, edo eman diezerike izena irudi hoiei. Eta testuaren eta irudiaren arteko harreman hori, harreman funtsezkoa da Philip Barrenoren obran. Eta horrek erakusten digu No More Realityrekin. Ondo gogoratzen bali manaiz, zen garai hartan, egia da, irudiak ez dela errealitatea. 80ko hamarkadan, batako nola baiteko liula irudiarekiko. Nik uste du, 80ko urteak, urte horietan, desenkantu bat egontzera irudiarekiko. Deslilura bat eta hamarkada horrek postproduzitu, erabili egingo ditu irudiak besterik gabe. Hau da, une horretan, gu gizadi osoan, irudi gehiegi ditugu. Gaur egun 3.000 milioi argazki daude sare sozialetik egunero batetik bestera doazenak, 3.000 milioi irudi. Eta bizi gara irudietan murgilduta, nik ere, irudi kutsadura batez ere hitz egin genezake. Eta gero eta begibistagoa da, artibasten lana gaur egun ez dela irudiak ekoiztea, baizik eta posizionatzea irudiekiko. Zertarako balio dute irudiak? Nola erabili, nola eraman
eszenatokira. Nola aztertu irudiak? Batzuetan, irudiaren auzia bigarren mailakoa izaten da. Baina nik uste dut haustura hori artean sartu zela 80ko hamarkadaren hasieran. Eta hori da bai jarrera irudiekiko. Eta jadanik irudien birziklatzaren ideia agertu egin zen. Hau da, 20 urte lehenago, Amerikako artista minimalista bat, Douglas Huberrek esan zuen, mundua objektuz beteta dago. Nik ez dut objektu gehiagorik eranzteko gogorik. Eta ekitaldiak egiten zituen, komatxo artean, eventoak. Eta oinarritu egiten zen, dokumentazio fotografikoan. Baina, 60 eta 70ko hamarkadan, immaterializazioaren retorika baten lekuko izan ginen artean. Eta hori 80ko hamarkarrean bukatu gintzen. Kontua ez da objektua bazter batera ustea, eta horrek ere iraun egiten du, eta pertinentea da. Hau da, batez ere, jakin behar dena da zer egin objektu horrekin, zer egin irudiekin. Eta nik uste dut artistak oraindik ere, gaur egun, erantzun egin nahi diotela galdera horri. Hau da, indar handiarekin 80ko urtetik aurrera. Eta behar bada, hitz hauekin utziko dut. Eta gaurren galderarik baldin baduzue, galdetu. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, vamos a dar opción de... Bueno, orain galderetarako aukera izango dugu aretoan dagoen publikoa galderarik egin nahi badu, edo zerbait argitzea nahiko balu, edo zerbaitetan sakontzea nahi badu norbaitek, ohar bat besterik gabe mikrofonoa banatuko dugu, bestera badakizue solasaldi hau emititzen ari gara streaming bidez, eta bestela etxeetan daudenak ez gaituzte entzungo. Ez dakit iruzkinik dagoen galderarik, norbaitek parte hartu nahi duen? Mesedez, mikrofonoa. Bueno, igual, me voy a arrancar yo con una primera... Ni hasiko naiz lehen galdera batekin bai, gauza asko egon dira tartean. Entzun dugu arteaz hitz egin du tresna gisa, zerbait sortzeko. Eta gainera energia kolektiboi buruz ere hitz egin duzu. Eta nola arte erlazionala, modu formal batean, erlazioak sortzen dituela. Baina badago gai bat, irakurri dudana gainera estetika erlazionalean, eta uste dut gustatuko litzaidakela pixka bat zabaltzea. Hau da, obra garaikidea ez dela ibiltzeko bide bat, baizik eta obra gehiago aurkezten da iraupen gisa. Bizi egin behar dena, irekita egon behar du eztabaida muga ezin batera. Hau da, estetika erlazionaleko aipu bat. Eta uste dut oso bat datorrela erakusketarekin. Ez bakarrik energia hori aipatzen dena, baizik eta formatu batzuk, momentukoak direnak, eta baitere espaziokoak. Beraz, ez dakit, bueno, galdera pixka bat irekia da, ez dakit zerbait esan dezakezun horri buruz. Tout à l'heure sur la diversité formelle. Aipatu dut aniztasun formala. Aniztasun formala 80ko urtetako obra erlazionaletan, baina ezar genezake tipologia bat. Hau da, obra asko daude, hain zuzen ere, egiten direnak iraupenarako, edo aldi baterako sortzen direnak, momenturako, basate baterako, ekitaldi baterako, eventu formalizatu baterako, baina hor publikoak parte har dezake. Alderdi parte hartzaile bat egon daiteke, baina ez bakarrik hori, hau da, izan daiteke alderdi bat. Baina kontuan izan behar dugu, benaldi honetan alderdi asko egon daitezkela. Adibidez, Carsten Höller artista, Alemanian, erabili egiten dituenak bere ezagutza zientifiko oso garrantzitsuak, determinismoei buruz hitz egiteko gizakiengan esate baterako.
Laurogeita hamarreko hamarkadatik aurrera feromonek lan egin zuen, parasitoekin, hainbat elementurekin, gizakiaren konstituzioaren parte direnak eta eragin ikusezina dutenak. Edo modu ikusezina, hau dena, ez da egia esan oso atsegina, edo oso alaia esateko. Bada beste artista bat, Moretzo Katelano, mugimendu honen parte zena, 1983an, Veneziako Bienalean, Katelano, hauxe egin zuen, alokatu egin zuen bere gunea, erakusketan zuena, gune hori alokatu zion komunikazio agentzia bati erakusteko zein zentzugabea zen erakusketa berez. Ze hori egin zuen, eta erabiltzen zuen bere adierazpen espazioa beste bati enbateko. Beraz, badira artista asko lan egin dutenak topaketarekin, gainerakoekin egindako topaketarekin. Askok ere elkarrezketarekin lan egin dute forma gisa. Gogoratzen dut orain pieza garrantzitsua Kuluk Ataman turkiar artista batena. Bere obra areto handi bazen, hau bezalakoa, telebista txikiez josita. Eta telebista txiki bakoitzean elkarrezketa bat zegoen. Elkarrezketa bat, solasaldi bat, esate baterako aldirietan bizi zen pertsona batekin Kuban. Eta, beraz, adibide ugari, obra ugari erabili egiten dutenak, harreman interpertsonalak edo interhumanoak edo problemazatu egiten dituztenak bisual edo formalki giza harremanak. Liburua adibidez josita dago. Gero egon zen aldi heroiko xamarra, arazo honi aurre egin ziona 80ko hamarkadan, eta nik uste dut hau, oraindik ere artisten artsenal edo armategiera informalaren parte izaten dela, baina ez dela beren alderdi nagusia artista horientzat. Baina horietako asko, oraindik ere ideia horiek erabiltzen dituzte. Baina hau guztia bilakatuz joan da eta diluituz deseginiez joan da. Perdón, que no puedo hablar francés. Dut frantsesa hitzekin barkatu, frantsesa hitzagatik lehenik eta behin eskerrak eman. Egindako lanagatik, zure lanak eragin handia du nire lanean, eta beti izugarri gustatu zaizu entzutea, eta bestetik, azkenean, hitz egin duzu irudien intoksikazioari buruz hitz egin duzu, gaur egun dugun irudi intoksikazioa, eta baita ere artistaren eginkizuna aldatu egin dela. Hau da, irudiak sortzetik pasatu da haiek bir signifikatzera edo posizio bat bilatzera irudi horien aurrean. Ez zalantza bat dut ea bi gauzak egin daitezken. Nik uste dut artistak irudiak sor ditzakela eta egoera sozialetatik abiatuta. Eta topaketa sozialak edo forma sozialetatik irudi bat sor daitekela eta hori dela memoria mantentzeko modu bat. Niri iruditzen zait, hainbat proiektutatik abiatuta, irudiak ez duela bakarrik errealitatea bir adierazten, edo nolabait forma ematen diela pertsona horien esperientzia guztiei. Nolabait esateko. Eta galdera pixkata ambigua, lausoa da, baina hortxe utziko dut. Bien sûr, il faudrait une soirée entière. Gau osoa berko genuke galdera horri erantzuteko. Baina galdera oso pertinentea da, nire ustez. Saiatuko naiz erantzuten. Garrantzitsua da ulertzea dena testuingurua dela. Badira aldi batzuk artearen historian non irudiak ez du zerbait fuerte edo potentea ematen, baizik eta norabaiteko erreprodukzioa da. Hau da,
ikonoklastei buruz hitz egiten dugunez, adibidez 8. mendean, Bizantziarrean, bi aldi ikonoklasta izan zituzten. Eta horrek ekarri zuen nolabaiteko polizia bisuala agintaritza eklesiastiko Bizantziarren aldetik, zeinek normalizatu eta estandarizatu egin zituzten erabat irudiak. Eta, bai, ikono Bizantziarrak ikusten balitugu 9. mendean, oso zaila da diferentzia estimatzea bi ikonoren artean. Eta berriki ere egon dira aldi batzuk non irudiaren produkzioarekin etzen pensamentua sortzen. Eta horrek ez du ezertxo ere esan nahi irudien kontra. Ze egia da, irudiek gero ere urrengo belaunaldiek erabili ditzaketela modu indartsuago batean, bere erabili. Ez dago oposiziorik irudien artean eta beste alde batetik formen artean oroar. Irudi bat, besterik gabe, irudi bat formaren egoera espezifikoa da, non bisualki errealitatearena den zerbait aitortzen dugun. Baina, 80ko hamarkadako kuadro abstrakto batzuk hartzen baditugu, abstraktuak bai ematen dute, bai, baina ondoan jartzen badugu kristal baten irudia PDT, adibidez pozoi badena, oso berdin-berdina da. Analogia bisual harrigarri bat dago. Beraz, hauzia ez da irudiei buruz hitz egitea. Hauzia da zer egin irudi horiekin. Hau da, zertan txertatzen diren, non inskribatzen diren pentsamendu mugimendu batean, eta nola izan daitekeen konformismoaren kontra doan zerbait. Eta hori gaur egun jakina egoera guztiz bestelakoa da, 80ko hamarkadarekin konparatuta. Nire ustez, esate baterako interes handiagoarekin, nik uste dut pinturaren munduan gauza askoz ere interesgarriago gertatzen ari direla, 80 urteetan baino gehiago. Nik uste dut gaur egun askoz ere proposamen berritzaileagoak daudela, espazio berrien proposamenak oso indartsuak direnak nire ustez. Beraz, hemen kontua ez da bitarteko edo disiplina kontua. Ni ez dut alderik ikusten disiplinen artean. Erakusketa batean nik erakutsi dezaket bideo bat margo baten ondoan eta ekintzaren ondoan. Garrantzitsuena da zentzua, esanahia eta edukia. Baina argi gera dadila Gauvier Bayonek esaten zuen bezala, idazle frantziarrak, funtsean edo ondoan mal futur gezke egindako forma bada. Ondatu egin dena. Peio. Hola, yo te quería preguntar. Etu nahi nizuke arte kritikari buruz 80ko urteetan eta galdetu nahi nizuke ze diferentzia egon ziren 80ko hamarkadaren kritikaren ondoan eta aldizkari asko sortu ziren Purple eta artista asko hasi ziren idazten eta argitaratzen testuak eta arte kritika gisa ulertzen ez zirenak, baizik eta testu narratibo gisa eta Philip Bageno, Lian Gilly esate baterako. Eta nik pixka bat kritikaren auzi hori lotu nahi nuke idazketarekin eta baita ere idazketaren rolarekin artista askorengan eta nola ere aldatu zituen arte aldizkariak eta testua ere garai hartan. Je pense que les artistes écrivent toujours autant. Ustez, artistek idazten jarraitzen dute lehen bezala, baina egia da arte kritikariak gero eta gutxiago irakurtzen ditugula. Gero eta gutxiago irakurtzen dira arte kritikariak eta hori da arretaren krisiaren ondorioa, irakurketaren krisia gaur egun bizi duguna. Ni jadanik ez dut idazten aldizkarietarako, duela 15-20 urtetatik ona. Jadanik ez dut idazten aldizkarietarako. Idazten dut erakusketen bidez, edo liburuetan idazten dut, baina
tarteko jarduera hori 80 eta 90 hamarkadetan, zuk aipatu duzuna, zoritxarrez hori guztia apaldu eginda, moteldu eginda, aldizkari asko, garrantzitsuak, funtsezkoak ere esango nuke nik, definiziori dagokionez eta eztabaidarekiko oroar, gaur egun ez dago eztabaidarik. Hau da, ados egongo zarete mundua, hor prentsa komunikatuak daude, jakinarazpenak, eta zuke irakurri duzunean prentsa horra, ematen du jadana, hor bukatzen dela eta denak bere bideari jarraitzen dio. Baina oso gutxitan irakurtzen ditugu kritika negatiboak komunikabideetan, ze espiritu kritikoa saldu eginda, nolabait, promozioaren esku dago. Gaur egun promozioak du garrantzia. Eta Enrique Gagosian, zate baterako, beraiei interesatzen zaie, noski, inork ezin du ezer txarra esan beren artistari buruz. Kritika ere ez da besterik gabe ondo hitz egitea edo gaizkitze egitea. Hau da, hori da, gaur egun gauden egoera, baina kritikak implikatzen du ulertzeko borondatea. Hau da, harremanak ezartzekoa, hau da, kontestuan jartzekoa, hau da, konektatzekoa hainbat elementu beraien artean. Eta horrek ez du inolako zerikusirik diskurtso promozionalarekin, hainbestetan entzuten duguna egunero zoritxarrez. Bestelakorik? Ez? Bueno, pues muchísimas gracias. Beraz, amaitu egingo dugu topaketa hau, eskerrik asko zuen pazientziagatik. Miraldetik gogorarazten dizuet, urrengo saio bat edukiko dugula, urrengo ekitaldia ekainaren 2an izango dela, eta kasu horretan, casos de estudio ikusiko ditugu, veremos ya, les agradezco que hayan... Eskerrik asko etortzeagatik, eta urrengo zita ekainaren 2an izango da, eta hor entzungo ditugu hainbat protagonista, casos de estudio, ikusketa honetako azterketa kasuak izango dira, eskerrik asko.